Labankada. Xeiko geha horri igual, eskatuko enik. Bai, kafe esnea mesedez. Vale. Grabatzen hasiko naiz, Vale. Arratsaldeon entzule maiteok. Hildako batekin abiatu genuen podcasta, eta orain bigarren bat agertu da. Baina badirudi, hau benetan hildutela. Nerea Loyola idazlea. Komunikabidek jakinarazi dute, tiro batez akabatu dutela. Naia, barkatu, baino, ezkenuke minutuko isilune bat egin beharko? Zer? Txin, xeriko naiz. Joder, ez dakit, idazle bat, hilda pertsona bat, eta agian honekin bukatu beharko genuke, errespetuagatik bada ere. Honekin diezunean podcastaz ari zara? Bai. Ez da pentsatu ere. Orain ezin dugu hau urdizka utzi unai. Zer gertatzen zaizu, aber, bota? Ez errez. Badakitatzo hotelean beldur pixka bat pasa zenuela, eta honek ez duela itxura honik, eta agian hil egingo gaituztela. Baina ez hau gaizki. Jende animatzen honen azara, bazenekien bidali kurrikuluma Mr. Wonderfulera? Joder, unai, txiko. Bueno, gaur nik egingo du sarreratxoa, bale? Ai, eskerrik asko. Zuk egin minutuko isilunea eta egon lasai. Orain arte podcasta entzunez duenari ongi etorriko zaio laburpena. Eta aurreko kapituluak entzun dituzten ere baliagarria izango da. Atzo hotelera joan ginen ahots misteriotxoak aleskatuta. Eta iritsi ginenerako hankaz gora zegoen dena. Ertzaintzaren autoak, gurekin hitz egin nahi ez zuen detektibe borde bat ere bazegoen, zerbait fuertea gertatu zela agerikoa zen. Ez zara detektibe izan behar ondorio horretara iristeko, Bueno, nahi. Jasan ezin zaude, Jarraitu egingo dut. Beto. Hoteleko garbitzaile batekin hitz egitea lortu genuen. Eta informazio garrantzitsua eman zigun dirutruk. Emakumezko baten hilketa baieztatu zigun. Izenik ez, baina gutun azal bat ere eman zigun. Hilketa gertatu zen gelan topatutakoa. Hilketa esaten duzun bakoitzean, txupito! Garbitzaileak gutun azal hori polizia gelan sartu aurretik hartu omen zuen. Eta guri eman zigun. Oso ongi naia, kontatzen ari gara langileak ikerketa oztopatu duela. Eta ez hori bakarrik. Froga oso garrantzitsu bat lapurtu duela hilketa ezenatik eta guri eman digula. Ja ez da, Nerea Loyola hiltzuenak hilko gaitu, oso gazte naiz hiltzeko, joder, eta ez dut durango hil nahi. Unai, favorez! Ez, favorez, ez. Unai, hartu arnasa. Bazenekien hau ez zela jolas bat. Benetan gertatzen ari da eta barruraino sartuta gaude. Hemen abandonatu nahi duzu? Benetan? Gauza mordoa lortu dugu. Barkatu eski gaur ez dut bat ere lorik egin. Amets gaiztu bat izan dut buklean hor. Ai, kontatuko diguzu? Ongi egingo dizu konpartitzak? Ba, hortzak erortzen zitzaizkidan, bale? Eta kolarekin horiek itxasten saiatzen nintzen, baina ezin nuen, oso desatsegin izan da. Ufa, nik behin interneten begiratu nuen hortzak erortzen zaizkizula amestearen esan nahia, eta bueno... Eta bueno zer? Zer ez, badakizu. Interneten topatzen diren tontakeriak. Jarraituko dugu? Zergatik ez ziazu esan nahi? Larria da, minbizia dudala esan nahi du, edo istripuren bat izango dudala. Ez esan, hil egingo naiz. Me cago en Dios, naia. Banekien zerbait gertatuko zitzaigula. Azkenean akabatuko gaituzte. Gaituzte ez? Niri ez zaizkit hortzak erori. Venga, joder, ez dauka graziarik. Nasai, unai, brometan ari nintzen. Ez sinistu gauza horietan. Ametxen interpretazioa astrologia bezalakoa da. Ba, sinistu beharko zenuke, ze zuzara hain tauro? Zentratuko gara, mesedez? Zentratuko gara, mesedez? Gutun azala aipatu eta aipatu gabiltza. Baina ez dugu esan zer topatu genuen barruan. Esango diezu entzulei? Konfesio gutun bat, argazki bat eta pegatina bat. Venga, orain entusiasmo pixka batekin. Konfesio gutun bat, argazki bat eta pegatina bat! Hori da entzuleok, gutun anonimo bat, eskuz idatzia, baina sinatu gabea. Polaroid argazki oso fuerte bat. Arkaitzkan oren gorpua agertzen delako estan batean, odolez lepo. Eta azkenik, zart kolektiboko pegatina bat. Gutunarekin hasiko gara. Ahoz goran irakurriko duzu mesedez? Bai, zetonotan nahi duzu. Takit, serio. Nik hil nuen Arkaitzkano, abenduaren 7, gauez. Gutuna zalonetan dagoen argazkia da froga nagusia. Bi gauza, odola garbitzea ez da bat ere erraza. Pegatinak dio egia. Hilketa estali nahi du norbaitek. Ez dakit zergatik eta berdintzaita da. Badakiten ni izan naizela. Txalorik ezarren. Ze fuertea, Gauza gehiagi dago komentatzeko hemen. Ba, purka joango gara. Ez zirudi txantxetan ari denik, hori garbi dago. Dei bat jaso genuen eta emakume ahots batek esan zigun 406 gelara joateko. Arkaitzkano hilda zegoela frogatu zezakeela. Eta
Hain justu 206 gela horretan agertzen da hilda Nerea Loiola idazlea. Arkaitzen hiltzaia bera izateko boleto guztia. A ber, poliki. Esaten ari zara Arkaitz hil zuena eta deitu gintuena pertsona bera dela? Eta pertsona hori Nerea Loiola dela? Ez alda gehitxo esatea. Telefonoz ez zigun izenik esan eta gutuna sinatu gabe dago. Gainera, Nereak ez dauka hiltzaia itxurarik. Eta zergatik hilko zuen ba, Arkaitz? Ez dakit, ez du esaten, baina argi dago hor lotura bat badagoela naia. Baina gutuna zala berak edukitzeak ez du automatikoki hiltzaile bihurtzen. Agian gela hori ez zen Nerearena. Agian berari leporatu nahi izan diote hilketa. Eta Arkaitz eta Nerea pertsona berak hil baditu? Eta benetako hiltzailea saiatu da Nereari Arkaitzen hilketa leporatzen. Konfesio gutun bat utziz bere logelan adibidez. Beste idazleren bat. Eta zergatik hilduten Nerea? Zerbait deskubritu duelako agian? Hori horrela balitz 3. pertsona bat agertuko litzateken gure susmagarrien mapan. Susmagarrien mapan? Ai, amaun, Zer? nahi. Zuk ikastaro intentsi bat egin duzu, esan egia. Utzi pakian naia dena den ez dut uste ala izan denik. Demagun zu zarela hiltzailea. Eta norbaiti hilketa bat leporatu nahi diozula. Eta gutun bat idazten duzula horretarako. Ez zenuke sinatuko Nerearen izenean? Ona, unai, ona. Baina hala ere ez dut oso argi ikusten. Nereak zergatik hil zuen Arkaitz. Eta batez ere, zergatik hildute Nerea. Badakitela dio gutunean. Baina zinetaz ari da. Nor dago badakite horren atzean. Benetan. Nobeletan errazagoa da hiltzailean orden asmatzea. Eta gainera, gure gaurko hipotesi guztien abia puntua da Arkaitzkano benetan hildutela, baina guk, zuk eta biok, bizirik ikusi genuen, haren liburuaren aurkezpenean. Bai, hori egia da. Eta badaude enkajatzen ez duten beste gauza batzuk ere. Kotxea gidatzearen adibidez. Irati Jimenezek argi esan zigun ez zuela gidatzen. Ei, eta ez dugu gorpuaren argazkiaren egiazkotasunarena oraindik kontatu. Buah, arrazoi. Ia 100% frogatutzat eman dezakegu gutuna zalean zegoen argazkia benetakoa dela. Eta eskurrimendu horren arira pista baliagarriak topatu ditugu gaur goizean. Hombre, baliagarriak esatea gehiagitxo iruditzen zait. Niri berriz ere hasierako laukitxoen gaudela iruditzen zait. Honek ez du ezanka ez buru naia. Unai, goizekoa kontatuko dugu eta gero jarrituko dugu pentsatzen, bale? Argazkia ikusita, logikoena iruditu zitzaigun hilketa susako estanean kokatzea. Baina ez, nire literatur ezagutzei esker konturatu gara... Bueno, a ver, ano flipar, Kasualitate hutsa hain justu liburu hori mesanotxean zenuela. Isiltzen ez bazara, zure gorpua izango da agertzen urrena. Kontua da, argazkian liburu baten ertz bat ikusten zela. Eta konturatu gara, etxe berdea liburuaren azela eta beraz... Hilketa ereingo estandean gertatu zela. Egia esan, hau deskubritzea oso gauza guai izan da. Boa, baiet. Goi. Gauzak hartu eta ereingo estanera joan gara berehala. Dena garbi eta normal ikusi dugu hasieran. Baina halako batean, Unaik oiala altxatu du. Disimuloa gutxirekin esan beharra dago. Inbiditan zaude niri bururatu zeidalako eta zuri ez. Oiala altxatu du eta odol arrastoak aurkitu ditugu mahaiaren hanka batean. Odola kentzea ez da batere erraza hori zion gutunak. Eske, zeuna hiltzailea. Baina gutxi iraundigu pozak. Zehazki, ereingo editorea, Uxue Errazkin gerturatu zaigun arte. Nahi duzunean, Unai. Zer egiten duzu hor makurtuta? Zer ez, gauza bat konprobatu nahi genuen. Zergaitik ez gaituzue bakean uzten. Osea, badakite zaizuela inporta, baina idazle bat hilute. Ez da detektibe jolasetan ibiltzeko momentua. Ostia, ezagutu egin gaituzu? Que bueno, osea ez, barkatu. Eta itez dugu molestatu nahi, benetan Uxue, barkatu. Uxue, zuk nerea ongi ezagutzen zenuen, bere editorea zinen. Arkaitzkano hiltzeko gai ikusten duzu? Benetan, joan zaitezte pikutara. Joder, que borde. Goazen Unai. Bai, beraz, hau horrelaxe izan zen onarte, baina handik bagindoa zela, atzetik etorri zen Uxue eta entzun. Aizue barkatu. Eske oso urduri gaude denok eta ezin nuen nire lankideen aurrean hitz egin. Zuek uste duzue Arkaitz benetan hilda dagoela? Bai. Begira, hau ez esan, baina nerea oso haserre zegoen Arkaitzekin. Euskadi Sarietan haren liburuaren alde egingo zuela hitz eman zion, baina badirudi ez zuela bere hitza bete. Nerea oso haserre zegoen, baina ez dakit. Jode, haserretzea gauza bat da, baina hortik norbait hiltzera. Eta bestela, Uxue norkil nahiko lituzke biak. Auskalo, jakingo bazenute ze movida dauden idazleen artean, baina berdina diot, hortik norbait hiltzera. Eskerrik asko Uxue, eta sentitzen dut, badakit nerea zure laguna ere bazela. Begira,
Ez dakit zerari den gertatzen, baina arriskutsua dirudi. Kontu zibili. Ni flipatzen ari naizu nahi. Euskadi saria ez irabaztea nahiko arrazoi izan daiteke norbait hiltzeko? Dakit. Ez dut uste, gehiagizkoa iruditzen zait, baina ez dakit. Hala ere, niretzat gakoa Arkaitzkanok izaten jarraitzen du. Esango nuke nerearena guztionen albokalte bat besterik ez dela. Joder, albokalte? Zer? Tiro bat eman diote? Ja, bai. Entzuleak gu bezain galduta egongo dira, ziur. Norbaitek hipotesiren bat balin badu, jarri gurekin harremanetan. Dena den hirugarren elementua ez dugu oraindik komentatu. Zein? Zarteko pegatina. Pegatinak dio egia. Aizu, zergatik ez diozu zure lagunari deitzen? Musikaria den horri? Zartekoa da, ezta? Ezagutuko du Arkaitz. Deitu ze orain nola, grabatzen gaudela. Jo, jakin hau nahi, noiz bestela. Ez du hartuko. Zu saiatu. Bai? Kaixo, unai naiz. Zer moduz? Hombre, Sherlock! Podcastaren bigarren gonbidatua zara. Zuzenean zaude, ez eskegi, mesedez. Galdera batzu dauzkagu zuretzat. Zu, Unai, no me jodas. Ez dut istilurik nahi. Kontua ez dago txantxetarako. Kaixo, Martin. Zer iruditzen Martin esaten badizut eta horrela zure benetako izena babesten dugu? Naia naiz. Badakigu eskatzen dizuguna zaila dela, baina behar zaitugu, Galdera bakarra. Eta ez dut gehiago ontaz hitz egin nahi. Entzun? Lortu duzu Arkaitzekin hitz egitea? Zartkide duzu, ezta? Ez gara berarekin egon asteazken arratsaldetik eta inorkeztu berekin hitz egin. Aurkezpenean egon ginen, baina ez zigun kasurik egin, egia esan. Eta beste pertsona hasi zirudien. Gero nerearena jakin dugu eta mierda badena. Ja. Bueno, eskerrik asko, Martin, eta hurrengora arte. Agur, bai. Bai, aio. Ikusten, ez zigu ezartan lagundu deionek eta nik agian lagun bat galdu dut. Arkaitz benetan ezagutzen zutenek zerbait arraroa sumatzen diote. Eta albista zabaldu zenetik ezin izan dute berarekin harremanetan jarri. Pasaidazu pegatina berriz mese. Tori. Pegatinak dio egia. Errepikatzeak ez zizu lagunduko, Dena den, zarteko hauek kutrak dira gero, Zeba? Atzeko partea zimurtuta dago, eta zikina dago. Badirudi erabilita dagoela. Naia. Zer? Eta pegatinari estalgiak entzen badiozu? Bai, eta zure kopetan itxatxi. Ez dugu ezer galtzen. Ostia, ezin du izan. Jode, horrela jaratzen zarenen, en plan detektibe superizarra, maikien ta guante. Gure begien aurrean zegoen. Zuri ustez dena dago gure begi aurrean. Hiltzaileak utzi zigun pista. Baina zertaz ari zara, naia? Pasa lupa, Unai, azkar, motxilan. Joder, zuetza bode ongi. Ze momentutan irabaikitzen duzu ideia ona dela lupa bat motxilan eramatea, joder, ze frikia zaren, Tori. Pegatinaren atzeko aldean zerbait dago idatzita. Arkaitzen hiltzaileak pista ezkutatu zuen. Erraz jarri zigun, baina ez begi bistan, bada ezpada. Letra txikia da, eta pegamentuak pixka bat borratu du idatzitakoa, baina... Baina zer? Jartzeu. Ormaza. Nor da Asier Ormaza? La madre que me parió. Begira, Unai. La Bankada. Korima Filmsek naiz irratiarentzat ekoitzitako podcasta. Gidoia, Nerea Loiola eta Uxu Errazkin. Ekoizpena, soinu diseinua eta edizioa Goiuri Ezeiza eta Inigo Asensio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.